eta laugarren mailakoek mugimendu batzuk egingo ditu. Gorputza oso intxe egoteko. Altxatu eta egin gurekin! Jarri itzazu eskua ukondoak saietzaldean ondo itzazirik dituzula. Eta eskuak sorbaldearen aurrean. Sorbaldearen aurreko partean ondo itzazirik dituzula. Horrez aldago utxuli bat, eta horrez alda ezurren bat sumatzen, zein? Besoak jarri sorbaldearen atzean. Notatzen edo sumatzen alduzu gezurrak norakoak direla esango zenuken, zorrotzak luzeak edo zapalak. Norakoak dira? Iku ezazu besoak. Sumatzen alduzu ukondotik segunetaraino doan ezurrik eta atzekoak. Sumatzen alduzu eskuko ezurrik eta atzekoak. Sumatzen alduzu zurek zer zur da? Luzea da? Jarri bi eskuak ipurdiak eta altxatu. Zer gertatzen da? Kaixo lagunok! Orain, bigarren bideoaren partean hiru mugimendu gehiago ikusiko ditu. Altxatu eta egin gurekin! Uki ezazu belauna eta mugi hankak atzeran eta aurreran. Zer gertatzen da? Ukitu alduzu oina aurrekoen partea eta bestea atzekoren partean. Miatitzez ondo orkatila, orpua eta oina. Pasatu eskua oinaren gainean. Baldago horrezur bat, zenbat banaturik daude, atxaka bezalakoak dira, zenbat zati dauka loria,